Egunon, eta eskerrik asko torteagatik. Pensemos en global, no pensar... Días, bueno, ados nago, Jesus Marinas Dualia enpresakoa, sortzailea. Hombre, vale. Orduen, nire galdera da, ados nago, pertsonaren gauza da, baikorra izatea, langilea, ausarta hori dana, ez? Zelan lortzen du olako jendea, ez? Behar dugu bezalako jende pila, bai universitateetan, baina hori zelan sortzen da jende hori, ez? Olako goguaz, enpresa sortzeko, baikorrak izateko, ausartak... Oso galeana, ona, baina zaila, bai, ez dakit bildurra kendu behar dugun, baina ez dakit zelan sortu behar direzen, baina... Egia esan ez dakit zelan sortu, baina gauza da guztiok egin aldogula nik egin dodana, ala asko segiago, ez da? Eta ez dakit bildurra dekogun ala ez, baina hori dala eraso, ez dakit. Ez dakit zer dekogun buruan, Euskaldunak, hori kasi, ez dakit lo del miedo edo bildurra ala, no sé, no, está bien. Oso emprendedore honak ara, baina ez dugu arriskatzen, bapes. Ni aita, vamos, si le dices que vas a invertir, no sé, bueno, joder, que somos más de tener, hori, ¿no? El dinero, segurolas, vamos, a tope. El dinero ahí en caja, por si acaso, hori, ez dakit, baserriaren kontua dan, ala, ez dakit, zer da, baina, seguru nago, danok egin aldogula. Osea, baina gauza da mentalidad aldatu behar dugula. Ez dakit erantzun dizuna, baina ez dakit, oza... Onda... Eta ya, esto no? Hala... Zelan? Azken galdera. Horen beharrik ere ez daukate. Bueno, oso motzean esplikatu dituzu, bai kudeaketa kontu, liderazgoa, gehienarekin adosio naiteke, baita ere esan, ez estatu batuetan bakarrik hemen ere badagola ontaz idatzi duen jendea eta kudeaketa kontutan interesgarria. Ez du, berda. Gertuago. Ez, nire galdera zehatza da, orokorrean esplikatu dituzu gauzak, ninganeiko nituzke anbotori buruzko gauza zehatzen bat jakin. Hau da, aipatu ezu hor, interesgarria dela gauzak fokalizatzea. Galdera zehatza da, zertan zeate edo zertan saietzen zeate munduko onenak izaten? Web Customer Servicean. El Web Customer Service, bueno, el servicio al cliente a través de la web. Danak, bueno, lehen orain dela ez dakizen bat urte, bueno, hasi zan hori el teléfono, el IVR está horrek, está? El atención al cliente vía teléfono a la vía presencial edo hori. Baina orain dena ari aldatzen a la web. Eta handeko guz, hiru produktu. Bat, automatic email response eta emails management, oza que emailak kudeatzeko eta automatikoki erantzuteko sistema, gero badeko gube bai chat con personas, oza, ez dauka teknologiari, commodity bat da, baina horretan ere egon behar gara, eta gero asistente edo agente virtualak. Para la venta, atención al cliente da hori. Eta horretan ari gara saiatzen munduko onenak teknologian bagara. Eta horrek adibidez Gartnerrek esaten dago hori. Baina gauza da, gura duguna izan munduko enpresarik berbara handiena, baina erreferentzia horretan. Eta ganera, ez gauz sektore guztietan. Bakarrik egiten dugu, momentuz egin dugu para aerolíneas, retailers, eroski bezala, retail online dendak, eta orain hasi gara bankuekin, eta health services edo sistemas de salud, eta horrelako sistemetan, ere ari gara gure produktuak ateratzen, baina oso fokalizatuta sektoretan. Ez dakit erantzun dizuan, baina gitzi gora bera, web customer serviceko produktuak egiten dugu, denak basados en tecnologías semánticas eta de procesamiento de lenguaje natural,
para reducir costes y aumentar ventas. Hori da gure speech, o elevator pitch txikia.